Kaixo, Saioa eta Miriam gara, Barakaldoko Nikolas Larburu Institutuko ikasleak, eta saio honetan, ilea nola lehortu era desberdinetan azalduko dizuegu. Bideo honetan nola landu era guztietako ileak azalduko ditugu. Laburra, kirikilloak, melena erdia, melena luzea eta alisatua. Kasu guztietan, burua garbitu ondoren hauexek izango dira kontuan hartu beharreko norma orokorrak. Ilea orraztu, gehiegizko hezetasuna kendu, ilea multzoetan jarri, ordena eramateko erreza eta arinago egiteko. Beharko ditugun tresnak hauexek dira. Orraziak, zepilloak, pintxak, eskuko lehorgailua, plantxak eta difusorea. Orain, era guztietako ileak nola orrazten diren ikusiko ditugu. Ile motzean. Lehorgailuz, ilea sikatzen dugu, horretarako esku librez lagunduko dugu, ilea zuzentzen eta forma emanez. Orrazketa amaitzeko plantxekin lagunduta azken toke batzuk emango ditugu flekillo eta patillen aldeetan. Ile kiskurtua. Lehorketa arina lortzeko difusorea erabiliko dugu, lehorgailuan kiskur kopururik handiena ateratzen. Amaitzeko kontraste handia emango diogu orrazketari. Plantxez aurreko eta goiko aldean ilea alisatuz. Melena erdia. Ilea ile zerlotan banatzen dugu prozesua ordenaturik eramateko. Lehorgailuz eta eskuile borobil ezberdinez sikatzen eta batera forma emanez hasten gara. Sustraiak lehenik lehortuko ditugu, gero erdiko partea eta amaituko dugu ilearen puntei forma xume bat emanez. Melena luzea eta laua. Aurreko kasuan bezala arituko gara, ilea ile zerlotan banatu. Hauek sikatu sustraietik hasita, erdiko partetik jarraituz eta amaitzeko eskuilea erabiliz. Puntei bira pare bat emango diegu, hauek ixteko melena lau eta homogeneoa uzten. Espero dugu zuen gustokoa eta lagungarria izen dela bideo hau. Gero arte. Laburbildu hauek dira puntu garrantzitsuenak. Pausu orokorrak. Orraztu, hezetasuna kendu, ilea multzotan banatu. Ile desberdinentzako teknikak. Motza, kiskurra, melena erdia, melena luzea eta laua.